Konstituzio auzitegiak gurasos legitimatu du. Gurasosek modu kolektiboan defendatzeko hartu duen erabakia babestu du. Lehenik esango dugu ateak zabaltzen zaizkigula. Gipuzkoako Foru Aldundia, GHK, Eusko Jaurlaritza eta EAE auzitegi nagusia, herritarren ekimenari ate guztiak ixten saiatu da, eta ingurumena defendatzea oztopatzen. Baina orain, Konstituzio auzitegiak ateak berriro ireki dizkigu. Arrazoia eman digute. Zenbat aldiz entzun ote dugu, gurasosek epaiketa guztiak galdu ditu, mantra moduan. Garaipen terminoak arinkeriaz erabiliz lehiaketa bat bailitzan. Auzitegi konstituzionalak argi dio. Gurasos, seme-alaben osasuna, ingurumena eta gizartea oro har defendatzen ari da. Legitimoki gainera. Osasuna oso gauza serioa da, ez da joku gisa hartu behar.